Arruti, Goizper taldeko negozio bateko, instadurako esportazio arduraduna da, eta pixkat usten dugu oso interesgarria dela beraien esperientziatik eta realidadetik kontatzean, ikustu dut gako orokorrak eman ditu baikarinek, eta mai-maik orain, eta pixkat tarte hau Begoñari eskertzea berezik gainera egin duen alegina, horremen egoteko eta prestatzeko hau, eta usten dugu bere esperientzia oso interesgarria dela, eta orduan berari itzamatia. Bale, oso ondo, eskerrik asko. Arratsalde on danai, ni Bego Arruti naiz, eta Goizper taldearen barruan, Goizper instadura divisioan esportazio arduradunetako bat naiz. Orduan, nik ez da hainbeste denbora Goizperra iritsi nitzela, orain dela 2 urte eta erdi, eta harritu ninduen, bi gauza hizkuntzen inguruan izan dira alde batetikan atzerriko hizkuntzetan jendia oso formatua dagoela, zenik aurretik banuen esportazioan ibilbide bat, eta aurretik egon nintzen enpresetan, nolabait askotan nintzen la txika aparato da. Hau da, enpresako erozein alor, erozein lan egiteko hizkuntzak menperatzen zituena ni nintzen, 3 atzerriko hizkuntzekin, eta orduan kalitateko gauza batzuk nik burutu behar nituen, bezeroakin zerrikusia zuen erozer gauza atzerriko hizkuntzetan zanean, nire bidez pasatzen zen. Eta Goizperren hori nik ikusteet oso landuta dagoela, talde hortatekan sorpresa oso atsegina. Eta bigarren sorpresa izan zen, euskararen erabilera maila oso altua aurkitu nula. Betire, konparatuz, nik aurretik esatzen nituen beste realidade batzukin. Orduan, nik hizkuntzen kudeak eta Goizperren, pixka bat, unaiz, askarregi? Pixka bat zerrei buruz itzengo dut. Karinak hasieran indun aurkezpenean, ikutu dituen puntu pila konturatu naiz, nik nire aurkezpenean alde batetiko bestetik ikutuko ditu dela, ez? Eta, lehendabizi, aipamen txiki bat Goizper Group zeintzu garen, Goizper munduan segitura daukagun nun gauden presente, eta gero, hizkuntzen kudeaketari dagokionez, bereizi ditut batipat bi aspekto edo bi alor. Bata da, langileon gaitasunak atzerriko hizkuntzetan, azken batean, Goizperreko langileak gera bezeroakin harremanetan gaudenak, eta beste aldetik, bezero eta erabiltzaileei zuzendutako komunikazio ekintzak. Gure kasuan, bezeroa ez da erabiltzailea. Gure produktua kontsumorako produktua da, eta gure bezeroak banatzaileak dira. Eta azken erabiltzailea beste pertsona bat izaten da. Eta orduan, desberdina da, behar ditugun gaitasunak eta ekintzak bezeroari zuzenduta edo erabiltzaileari zuzenduta izan. Hortarako erabiltzen ditugun bitarteko eta baliabideak, gero, pixka bat itzengo dut euskarari buruz lan hizkuntza bezala Goizperren, nik prozesu guztia ez nuen bizi izan, baina gaur egunean bizi dut eta gutxi gora bera nondik norakoak badakizkit eta bestela emunekoek esku bat botako diate, eta gero pixka bat etorkizunari begira Goizperren zein diran erronkak edo aurrena eman berreko pausoak. Orduan, Goizper Group gure leloa da elkarlanean garatzen, eta ingelesez jarri hori dugu, ikarre komentatu den moduan, growing through cooperation. Orduan, Goizper Group taldea, Goizper kooperatiba da, 1999an sortu zen, Antzuolan. Orduan, gero euskara planai buruz da hitz egiterakoan aurrengo puntua kontuan izatekoa da oso ingurune euskaldunetik gatozela. 3 negozio ditugu, industriala, instadura eta bioteknologia, 4 ordezkaritza propio 5 kontinenteetan, grupo osoan edo taldean, 200 langile inguru gera, eta 35.000 metro karratu ditugu 3 produkzio guneetan banatuta. Gure produkzio guneak daude Antzuolan bertan, dibizio desberdinetakoak, Iruran ere bai, eta industrial negozioan Txinan ere planta bat ireki genuen orain dela pare bat urte. Orduan, Goizper Grupen barruan 3 negozio nagusi ditugu. Bata da industriala, potentzia transmisiorako osagaiak egiten ditugu. Frenoak, enbrageak, biraketa sistemak, granaia, jasogailuak, makina erramenta, automozioa, sektore horiei zuzenduta. Beste bigarren negozioa da bioteknologia, eta hemen egiten diana jatorri naturala duten eta nolabait ekologia errespetatzen duten fungizida eta biozida ekologikoen garapena eta merkaturatzea. Eta hirugarrenik instadura
da eskuzko instagailu eta hautsesgailuen diseinu, fabrikazio eta merkaturatzea. Hau da, ni negozio hontan nao eta hizkuntzen kudeaketari dagokionez, pixka bat emango ditudan adibideak eta negozio hontan zentratuta emango ditut, zenik hor dauzkat esperientzia. Orduan, hori, eskuko instagailuak azkenian dira pulverizadoriak, danok ulertzeko. Goizperri instadura, esan bezala, guk egiten dugu, bai diseinua, bai fabrikazioa eta bai komerzializazioa, gure aparatuena. Hauek zertarako erabiltzen dira, batipat, lorezaintza eta nekazaritzan pestizidak aplikatzeko, eta gero industrian eta osasun publikoan beste kimiko oso agresiboak aplikatzeko. Orduan, hori da gure produktua, eta esan dudan bezala, kontuan izateko aspektu bat, komunikazioaren ikuspuntutik da, kontsumorako produktua dela. Eta erabiltzailea eta bezeroa ez direla berdinak. Orduan, gu Goizperren barruan eta instaduraren barruan dauzkagun marka desberdinak. Azkenian dira aparato desberdinak eta matabi osatu intermarketan lorenzaintza eta nekazaritzarako, eta horrek nolabait ahalbidetzen gaitu herrialde bakar batian banatzaile desberdinak izatea. Eta herrialde hortako merkatuko sektore gehiago abarkatzea. Eta IKA izango da aplikazio industrialetako daukagun gama, material desberdinak, resistentzia desberdinak. Orduan, marka desberdinak izatiak, gero ikusiko dugun bezala, komunikazio aldetik ere gauzak pixkat konplexuago egiten ditu. Ze edozein, enbalaia, katalogo eta bar, hizkuntza desberdinetan aterat behar ditugu eta gaina 4 markatan. Pixka bat, ikuspegi azkar batian ikusteko ze sektoretan gauden, 4 koloretan jarri ditut, eta gure instagailuak edo pulverizadoreak erabiltzen dira. Lorezaintza eta etxean, hemen banatze kateak edo gure bezeroak dira DIY-ak edo azalera handiko merkatalgune handiak, denda espezializatuak eta garden centerrak. Eta batipat hobi merkatuari zuzenduta daude eta Europa mailan saltzen ditugu aplikazio hauetarako. Nekazaritzan aldiz, gure bezeroak banatzaileak dira importatzaileak, agroshopak edo nekazaritzan espezializatutako dendak, kinkila dendak edo ferreteriak, pestizida eta ongarri ekoizle multinazionalak, organismo publikoak ere bai, adibidez, guk asko parte hartzen dugu herrialde desberdinetan, esleipen prozesutan, subastatan. Eta orduan hemen, nekazaritzan, erabiltzailea da oso profesionala, gure bezero tipologiare oso desberdina, eta 5 kontinentetan gaude presente. Industriaren arloan, gure instagailuak erabiltzen dira batipat, eraikuntzan, autozaintzan, elikadura industrian, garbitasunean, eta gure merkatu nagusia Europako herrialdeak dira. Eta hemen gure banatze sarea da, importatzaileen bidez, baita ere azalera handiko dendak edo merkatalguneak, hardware, ferreteria antzeko guneak baita ere, kotxe garajeak, kimiko ekoizleak, eta azkenik osasun publikoan, badago aparatu bat, dala garapen edo produktu oso berezi bat, barnekaldeko instatzea egiten duena. Hau da, malariaren kontra, denge eta horrelako beste moskito batzun kontra burrukatzeko erabiltzen den teknika jakin bat, hormak instatzearen bidez. Eta kasu honetan, gure merkatu nagusiak dira Afrika, Asia, Hego Amerika, eta hemen zenen bidez saltzen dugu importatzaileak, nazioarteko erakundeak, tokiko administrazioak, implementatzaileak, ez dakit konturatuko zineten edo azken aldian pixkat gaindituta da, baina ebolaren krisi guzti honetan, segurazki ikusiko zenituzten telebistan eta komunikabideetan azaldu diren komunikazio kanpaina desberdinetan gure instagailu txuriorek erabiltzen dituztela. Guk bai gaude homologatuta, bai munduko osasun elkarteagaitik,
FAO, UNICEF eta erakunde guztiak. Orduan, goizper munduan nola kudeatzen dugu gure nazioartetze hau. Dauzkagu mundu osoan 10 ordezkaritza. Eta ordezkaritza esaten dugunean da, bertakoak dira goizper barneko langileak esan dezagun. Eta dia, Lenokarenek asko aipatu du tokiko jendea, badibidez. Ameriketan daukagu El Salvadorren, Ertamerika osoa kudeatzen duen ordezkari bat, goizper do Brasil ere ireki dugu guaindala gutxi, Afrikan ditugu, Afrika erdi eta mendebaldea eramaten duena Bamakon, Malin, dugu ordezkari bat, Afrika ekialdean beste bat, Kenian, erdialde hurbila eramateko Jordanian, daukagu ordezkaria, Asiako herrialdeak eta Ozeania nolabait kudeatzeko daukagu ordezkari bat Malasian, Europan dazkagu Frantzia, dela gure esportaziorako lehenengo merkatua, Beneluxen ere daukagu filial bat, biltegi eta guzti, nolabait zerbitzu logistiko bat emateko Europa erdi eta ekialde aldera, eta Portugalen ere badugu ordezkaritza. Eta gu geu Euskal Herrian gaude. Orduan, 10 ordezkaritza ditugu, 5 kontinentetan gaude, etengabe edo era egonkor batean salmentak egiten 107 herrialdetan. Eta gure esportazio maila da 82%. Honek ze suposatzen du? Azkenian Babeleko dorrean aurrian aurkitzen gehala. Hainbeste herrialdetan izan da, ez? Eta, estimatzen da gutxi gora bera munduan 6.000-7.000 hizkuntza inguru daudela, guri tokatzen zaigu hizkuntza horietako asko eta asko kudeatu behar izana. Eta Babeleko dorrea hasiera batian jangoikoak madarikazio bat bezala bota bazunez, gizakian nolabaiteko mugak markatzeko eta abek ez ditezela iritsi nahi duten lekuraino, jarriko dut bakoitza hizkuntza ezberdin batean hitz egiten, guretzat gaur egun ikusi dugu izugarrizko aukera bilakatu dela, ze aukera honen nolabait aukera gure esku hartzen baldin badegu eta gainditzen baldin badegu, beste batzuk hori egiten ez duten heinean, eukiko dugu benetan merkatu askotara eta askotara sarrera. Orduan, komunikazioa bihurtzen da idea zentrala, ez? Nik uste gaur egunean bizitzaren edozein esparrutan komunikazioa garrantzitsua aldin bada, merkatuen kudeaketan ere ezinbestekoa da. Orduan, merkatuen kudeaketa gure kasuan, badikoa hizkuntzen kudeaketari erabat lotuta. Ze ezinbestekoa izateaz gain, hor dago klabea pixka bat, ez? Bezeroaren gana iritsi ahal izatea, erabiltzaileren gana iritsi ahal izatea, eta azken batean, merkatua konkistatu ahal izatea. Eta guk, merkatuen kudeaketa hau nola egiten dugu hizkuntzen kudeaketaren ikuspuntutik, goizperren, nik uste dut oso era txukunean egiten dela, baino baditugu irizpideak eta arauak, baino ez daude eskuliburu batian jasota. Dira, horrela egiteko era bat, burutu da goizperren eta hortan darraigu, ez? Baina de facto badao ezagutza handi bat eta badao lanpila bat egin dana zentzu hortan. Orduan, esan dugu lehen, batipat bi aspektu edo bereizi behar direla. Bata da, langileon gaitasunak atzerriko hizkuntzetan. Hemen bereiziko nituzke aldi berean, esportazio sailan gauden langileak eta beste sailetan gauden langileak. Gu esportazio sailan, instaduran barruan, gea 6 zonalde arduradunak. Orduan, gero ditugu 3 kolaboratzaile, ofizinako lana egiten dutenak, eta gero departamentu buru bat. Eta 6 zonalde arduradun eta departamentu buruak etengabe bidaiatzen gabiltza. Bezeroak bisitatzen, merkatuak bisitatzen, bertako informazioa jasotzen, eta hemen gure hizkuntza politika zein da, pixka bat jarri dut Beyond English, ez? Leheno komentatu dokarinek, askotan ingelesa erabiltzen da lingua franca bezala, eta ondo dago, baina gure kasuan, esportazio sailan lana egingo dugun pertsonala aukeratzeko momentutik,
gutxienez 2 atzerriko hizkuntza eskatzen zaizkigu. Gure nazioartekotze maila oso altua da, eta merkatu horiek kudeatzeko ezinbestekoa da zonaldetan inglesaz gain beste hizkuntza batzuk izatea. Adibidez, nik eramaten ditut merkatu eskandinaviarrak, hor inglesaz manejatzen naiz, eramaten dut Europa Mediterraneoa, Europa ekialdea, Afrika zentrala eta mendebaldea, eta Karibea baita ere. Ni zerrekin aurkitu naiz, pixka bat lingua frankaan asunto honen arira. Adibidez, inglesarekin bakarrik, dirudi leku guztita iristen zarela, baina adibidez, Afrika mendebaldea eramateko ezinbestekoa da herrialde gehienak frankofonak dira, frantsesez jakitea. Eta bestalde, Europan bertan, ekialdeko herrialdeetan, bertako hizkuntzak izan arren, adibidez, Txekia bat, Polonia eta bar, Alemaniaren influentziapean hainbeste urtean egon dira, eta oraindik ere handia da, eta hango jende askorekin inglesez ezin zaitezke komunikatu, baina alemanieraz bai. Eta hor da kasu baliabide hori jende horrengana iristeko ere. Ze 107 herrialdetako hizkuntza danak guk ezagutzea ezinezkoa da, bueno, nik ez behintzat. Eta gero baita ere aurkitu naiz, adibidez, Italiako kasuan. Hori da, merkatu berri bat ireki duguna guain, ez? Eta nire ardurapean dago, eta nire indikan italiera ez dakit. Baina bai aurkitu naiz, badirudi inglesez leku guztitara iritsi zaitezkela. Baina horra adibidez, gure bezerua da, enpresa familiar bat, eta ben adinagatik edo, txikitan bertako arduradunek frantsesa ikasten zuten eskolan, eta orduan ni beha iraiekin, italiera, gaztelera, nasketa batekin, eta gero frantsesakin komunikatu nahiteke. Orduan, Goizperren politika oso garbia da, gutxinez 2 hizkuntza atzerritar jakin behar ditugu esportazio saian gauden guztiok. Eta hori jatorriz eskatzen zaigu, eskakizun bezala, Goizperreko parte izateko, baina aldi berean formakuntzari izugarrizko garrantzia ematen zaio. Eta Goizperren, hizkuntzen formakuntza ematen da batipat bertan, barnetegitan ere parte hartzen dugu eta bar, eta momentu hontan inglesa, alemaniera, frantsesa, brasileiroa, zeuain Goizper do Brasilak hau, eta zonalde horren arduraduna danak, portugesez ikasi beharra zeukan, baina gaina nolabait Brasileko portugesa, eta orduan behai da brasileiroa ikasten. Italiera, txinoa eta arabiera. Hizkuntza horrek, momentu hontan denak ez eman arren, momentu jakin batean, bata edo bestea Goizperren irakatsi da. Eta formakuntzaren ikuspuntutik, lehen aipatu da hemen baita ere, hitza astu zait, baina jendearen kalifikazio edo gaitasun mapan edo delakoan, askotan ez da jakiten bakoitzaren gaitasunak zein ote diren, hizkuntzen esparruan. Guk urtero jardueraren ebaluazioa egiten dugu, langile bakoitzaren jardueraren ebaluazioa, eta kasu horretan hizkuntzen egokitasuna edo jasotzen aigean formakuntza edo hizkuntza aldetik ikusten ditugun gabeziak bakoitzarenak edo ze hizkuntza ikasi nahiko genuken aukera hori ematen zaigu Goizperren. Eta da zerbait errebisatzen duguna urtero. Hau esportazio sailari dagokionez. Beste sailak ingelesera gutxinez eskatzen da. Batipat perfil teknikoak diren lanpostutan. Azken batean, lehen komentatu dudana, ez? Gauza hona da, kalidadeko jendiak, teknikoek, ingenieriek, autonomia izatea lanean. Eta guk, komertzial lanetan gabiltzanak, gure egin beharrak ditugu, gure edukia daukagu gure lanean, eta batzutan tokatzen zaigu egitea, baina alden neurrian, ekiden behar dugu, itzulpen lanak egiten ibiltzea, kalidadeko, tekniko eta horrelako jendeakin. Eta kasu honetan ere formakuntza ematen da Goizperren eta intzidentzia handia egiten da horretan. Hirugarrenik, Goizperreko langileon ikuspegitik, Balen Karinek komentatu duna, berriro. Ze garrantzitsua dan, benetan burutu nahi baldin badegu nazioartekotze fuerte bat eta indarrez, tokian tokiko jendea izatea. Eta gure kasuan, hemen ikuste ditugu, 10 ordezkaritza ditugu, 3 filialak dira, eta 7 dira ordezkari figurak bere hortan. Orduan,
goizperren nazioarteko izaerarekin bat dator lekuan lekuko ordezkariak izatea. Orduan, Malin adibidez daukau Umar Sanogo, eta beak erabiltzen ditu 3 hizkuntza. Banbara, bere ama hizkuntza dena, ingelesera eta frantsesa. Alex Wood, Herbehereetan, Flandiarra, Alemaniera eta inglesa. Joffrik erabiltzen du ingelesera eta suahilia. Jordanian degun Tarikek, arabiera, frantsesa, ingelesera. Malasian, hau iaz inkorporatu zen, ordezkari hau, ze aurretik genuna jubilatu eginda, eta orduan Tikeiri, aukeraketa prozesuan oso kontuan izan da 6 hizkuntza erabiltzen dituen eta menperatzen dituen. Orduan, bera Malasiakoa izanik, malaioa erabiltzen du ingelesera ezinbestekoa, eta familia txinatik datorrenez, beak 2 hizkuntza txinatarri erabiltzen ditu, kantonesa eta mandarina. Gauza guzti horiek, ordezkariak aukeratzakoan ere oso kontuan izan dira Goizberren. Frantzikoa, ni ez nau bate harritzen, honek frantsesa bakarrik erabiltzen du, eta horrela da. Eta gero, Salvadorreko ordezkariak gaztelera eta ingelesera erabiltzen ditu. Orduan, Goizberren bertako langileen gaitasunei hizkuntzekiko garrantzia handia ematen zaio. Orduan, zein dira guzti honen kostua guretzat eta ze abantaila eskaintzen ditu pertsonala edo langileak eleaniztasunean hezita izateak. Kostuak Goizber instadura dibizioan formakuntzari dagokionez, hizkuntza atzerritarretan, da 25.000 euroko aurtean. Hori da gure egitura kosteen 0,45 bakarrik. Eta formakuntza osoan inbertitzen dugunaren 28%. Beste hainbeste gastatzen dugu industrial dibizioko formakuntzan. Orduan, eta beste kostua nolabait kontabilizatu daitekena da, horreta dedikatzen dugun denbora, ez? Bai enpresak denbora bat ematen du, eta langileak bere denboratik ere zati bat jartzen du. Baina guzti honen ondorioa zer da? Goizberren esportazio departamentuan gauden guztion artean, ordezkariak barne 12 hizkuntza manejatzen ditugula. Eta horrek ahalbidetzen digu merkatu pilatian presenteotea eta gaina oso era egokian. Abantailak, alde batetik langileen polivalentzia merkatu desberdinetarako, malgutasuna. Esportarea manager bakoitzak 2 atzerriko hizkuntza gutxinez, eta batzuk 3 ere manejatzen ditugu, enpresari ematen dio izugarrizko malgutasuna berregituretzeretako, merkatu berriak atakatzeko, eta bar. Produktu berriak garatzeko lehen eskuko feedbacka lortzen dugu. Ordezkariak ditugu tokian, eta guk garapenari eta innovazioari ere gure baliabideen zati garrantzitsu bat dedikatzen diegu, eta hizkuntzetan iritsi ahal izateak erabiltzailearen gana posibilitatzen digu bere etorkizunean ditun kezkak edo beharrak buruzko informazioa lehenengo eskutik jasotzeak. Merkatuko informazioari dagokionez berdin. Bezeroarekiko hurbiltasuna. Harreman komertzialaz gain, hizkuntza batean komunikatu ahal izateak harreman emozionalare garatzen laguntzen du, eta horrek dudigabe laguntzen du gehiago saltzea. Dinamismoa, berehalakotasuna eta efizientzia. Bitartekorik ez behar izatea momentu jakin batean bezeroa ulertzeko. Eta honekin, arazo pila aurrezten da, denbora pila aurrezten da, gaizki ulertuak aurrezten dira, eta lana askozik era efizienteago batean egiten da. Langilearen satisfazioa eta gaitasunak haratago handitzen dira. Hizkuntza ezberdinak kudeatu ahal izateak, gaitasunak, nik uste dut biderkatzen ditula, ez kanpoko hizkuntza horiek erabiltzeak ematen dizkizunak, baizik eta askozik haratago, hizkuntza ezberdinetan manejatzen baldin basea, beste 3. o 4. hizkuntza atzerritar baten nondik norakoak ulertzeko askozik errazagoa da. Nik eta Goizberren orokorrean esango nuke aukera bezala ikusten da
hizkuntza desberdinak ikasteko ematen diguten aukera hori, eta ez lan zama bat bezala, edo guain hau ikasi behar dut. Nik uste jendia, ez dakit, satisfazio handiak egiten dula, eta azkenian plus bat da norberarentzat ez, pertsonalki. Bestalde, gaudenerako gaude eta ez komunikazioarekin keskatuta egoteko. Guk kanpora irtentzen duen bakoitzean eta izugarri biltzen geha alde batetik bestea, benetan, kezkatu behar dugu, hitz egin behar ditugun asuntotaz, negozioa, urrengo produktuak, urrengo eskaera, eta ez kezkatu beharra. Honekin komunikatu ahal izango ote dut. Ulertuko algea, ez ote gea. Guzti hori da, izugarrizko abantaia. Nik lehengo hastian, adibidez, Eskandinavian nintzen, eta hoteletako telebistak mundu guztian ikusten baldin bada zerbait da BBC World. Eta han ikusi nuen anuntzio bat, eta anuntzio hori zen konpainia aereo baten anuntzioa ez da, baina ben mezua zen, ez dakit, Emirates zen, edo Qatar, edo abetakon bat, baina ben mezua zen, guk zuetzaitez kezkatu bat ere, zure logistikai buruz, leku batetik bestera guk eramango zaitugu, zerbait gertatzen bada, konponduko dizugu, eta zuk kezkatu zaitez egin behar dezuna, dala zure negozioa aurreratea. Eta pixka handik hor ikusi nun nolabaiteko paralelismoa hizkuntzekin gertatzen dana. Norabaite arten beharra, bezeroarekin, ezin komunikatuaren bildur horrekin, izugarria da. Izugarrizko energia pila kentzen du eta kezkak ugaritu. Orduan, gaudenerako gaude eta hizkuntzak dianeako. Eta bestalde nik uste baita ere dirua aurrezten dela. Ze, hor goian jarritako zifra hori, enpresaren baliabideen arabera izango da, baina guk nik usteet hizkuntza desberdinak manejatzeakoan aurrezten deu diru asko interpretetan, leku batetik bestea juteko, feriatan parte hartzen baldin badegu, gauza guztiak ekidin ditzakegu. Eta orduan, abantaiak izugarriak dira. Orduan, lehen komentatu duten berezitasun garrantzitsua da bezeroa eta erabiltzailea bereiztea, ezta? Azkenian guria kontsumo produktu bada eta alde batetik gu gaitasuna izan behar dugu bezeroakin komunikatzeko, baina bestalde erabiltzaileak gai izan behar du gure produktu hartzean ulertzeko nola erabili, mantenimendua nola egin eta guzti hori. Orduan, guk bai bezeroen gana eta bai erabiltzaileen gana iristeko, pixka bat bereizi ditut, goizperren burutzen ditugun ekintza orokorrak produktuarekiko komunikazioa emateko orduan eta baita ere ekintza egokituak, zenbait adibiderekin. Orduan, gure web horria adibidez, 6 hizkuntzatan daukagu. Espainola, inglesa, alemaniera, portugesa, euskera eta frantsesa. Nahiko espektro zabala da eta munduko edozein lekutan sartzen dena, batean espada bestian ulertuko ote du. Produktuen katalogo orokorra, guk marka bakoitzeko katalogo badakau, eta katalogo bakoitza 5 hizkuntzatan dakau. Hemen bat falta da, baina hori da leloa, alemanieraz, inglesez jarri genulako baita ere, marketing departamentutik etorri zen irizpide batei erantzunez. Argibide horriak. Gure aparatu bakoitza argibide horriak indikoa. Orduan, gure argibide horriak 15 hizkuntzatan daude. Nola aukeratzen dugu, 6 hizkuntza sartu argibide horritan zein ez? Hori, pixka bat gure bilakaera berak erakusten digu, ez? Herri batzutan sartzen gara, beharrak erakusten dute nolabait, nondik nora jo. Orduan, guk hemen baditugu hizkuntza batzuk, agian ingelesera, frantsesa, espainiera eta alemana leku guztietan dauzkagu. Eta gero, kasu honetan, italiera, holandesa, suediarra, finlandesa, arabiera, griegoa, pixka bat instrukzio edo argibide horrien bilakaera edo garapena etorri da, guk merkatuak zabaltzen jungean, heinean, horrek eskatu digun beharren arabera. Gure produktu bakoitza baita ere dijoa enbalaia batekin. Orduan, enbalaian produktuaren
ezaugarri nagusiak azaltzerakoan, erabiltzen ditugu 10 hizkuntza. Hor goian ikusi ditzakezue. Eta beste gauza garrantzitsu bat, gure kasuan, da hainbeste herrialdetan presente egonikan, ezinezkoa da enbalaian eta instrukzio horritan hizkuntzanak azaltzea. Garrantzitsua da beti piktograma edo argazkiz laguntzea. Horrek izugarri errazten du, erabiltzailearentzat, relazionatu ahal izana, zerrei buruz aidan hitz egiten. Eta agian, hizkuntza horietako inor espaldin badu menperatzen ere, batetik edo bestetik ateako du aztarna, argazkiakin lagunduta eta piktogramekin lagunduta, nondik noa guazen. Gero, enpresako bideoak adibidez 5 hizkuntzatan ditugu. Hemen jarri dut linka, ez dakit, pena mesidun jartzia edo ez, entzuteko. Goldsbar Group. Das genossenschaftliche Unternehmen Goldsbar wurde 1959 im Zusammenhang mit der Entstehung der größten europäischen Industriegenossenschaft Grupo Goldsbar. Soluções eficientes e sustentáveis aos problemas de pragas de cultivos Portugesez eta hauek ere zenbait hizkuntzetan ditugu garatuta. Líder tecnológico en Horiek zian nolabait esateko komunikazio ekintza orokorrak, ez? Orokorrean herrialde guztiei zuzenduta daudenak. Eta gero bai burutzen ditugu, fitxa, katalogoak, argibide horriak, tokiko hizkuntzatan garatu beharra daukagunean, garatzen dugu baita ere. Adibidez hau da, boli kostarako egin dugun roller bat, bezeroak frantsesez, han frantsesa da hizkuntza ofiziala, hemen ezkerretan ikusi dezakezue, adibidez Bulgaria guretzat merkatu garrantzitsua da, eta instrukzio horriak atera ditugu bulgaroz, alfabeto zirilikoan, eta horlako ekintzak ere egiten ditugu. Tanzanian adibidez, ordezkarien lana, bertako idiosinkrasiai buruz, guri erakusteak nondik nora mugitu. Europan badaude izugarrizko diferentziak, ez da, herrialde batzutatik besteta. Afrikara joten bagea, diferentzia horrek izugarriak dira. Orduan, gu ara jutean beti hango ordezkariakin moitzen gea, eta beak erakusten ditugu gaina nondik nora mugitu gaitezken. Tanzanian adibidez, garrantzitsua da, guk egiten dugu lan asko, Afrikako herrialdeetan, Ertamerikan batipat, nekazaritza pisu handia duen herrialdeetan formakuntzan. Eta hau ordezkarien bidez egiten dugu. Hartzen ditugu nekazari taldeak, gure bezeroaren eskutik, eta formakuntza egiten diogu nola erabili aparatua, ze dosis aplikatu, mantenimentua nola egin, eta bar. Orduan, Tanzanian, adibidez, lehen komentatu dugun etxe barruko instadura egiteko formakuntzaren barruan, liburuxka suahiliera esatera genuen. Ze suahiliera, Tanzania, han inguruan, bada lingua franca, ez? Hemen Europan ingelesa erabiltzen dugun bezala. Eta orduan, hemen bai nolabait justifikatuta zegoen, argibide liburuxka suahilieraz ateratzea. Formakuntzak Afrika mendebaldean. Guretzat oso pisu handia du adibidez, Afrika mendebaldean, Burkina Faso, Boli Kosta, Mali inguru guztia betan, kotoiaren plantazioek, izugarrizko garrantzia dute. Orduan, guk hemen formakuntzak egiten ditugunean, gure hango ordezkariak, Umar Sanogok, bere hizkuntza da Bambara. Eta zonalde guztia betan, hizkuntza berdina dute, eta gaina nahiko kuriosoa da, ze Malin Bambara izena baldin badu eta Burkina Fason ere bai, Boli Kostan hizkuntza berdina izan arren Dioulakan izena ematen die. Orduan, beakan formakuntza egiten duenean, egiten du hizkuntza horietan. Baina guain, Senegalea juten baldin bada, Senegalen peul eta olofa erabiltzen dituzte, eta orduan, hor Umar berak erabiltzen du aldibereko itzulpena bertako bezero baten eskutik juten baita beti. Eta Boli Kostan, antzerako, ez? Xenofo hizkuntzan eman behar esaten du formakuntza eta hor aldibereko itzulpena erabiltzen du. Herrialde guztiabetan gertatzen dena da pixka bat, konturatzeko, herrialde frankofonoak dira.
baina alfabetizatze tasa oso bajua da. Alfabetizatuta daudenak, gehienak daude, frantsesez alfabetizatuta, baina nekazaritza munduan, nun erabiltzaile askok adina handikoak diren, ez dakite ez irakurtzen, ez idazten, eta orduan abekin ezinbestekoa izaten da bertako hizkuntza erabiltzea. Eta hemen adibide pare bat jarri ditut, adibidez agurkantu bat suahilieraz, Tanzanian, eta da, benetan, beste mundu bat. Eta leku horietan tokatzen zaigu moitzea. Eta formazioai dagokionez, hau beste bideo bat da, baita ere, suahilieraz nola ematen dituzten, nola daiteko argibideak, ikasteko nola ondo aplikatu, tratamentu efektiboa izan dadin, eta kasu honetan usten dut 1, 2, fire izan dula, baina ez dakit. Eta gero beti festa da, orduan, norbaitak esaten zidan, hau ez erakutsi ez da serioa, bai, han horrela funtzionatzen dute eta horrela da. Eta ez dio seriotasunik entzen. Eta, benetan, desberdintasun kulturalak izugarriak. Adibidez, Guatemala da beste kasu bat, hemen irratian publizitatea maia familiako 4 hizkuntzatan egin genuen. Bertako bezeroaren eskutik, hau da, erabiltzen zuten furgoneta bat, herri-zerri joateko, ben matabiak banatzera, eta kasu honetan, garrantzitsua da bertako idiosinkrasia ezagutzea eta ordezkariak izatea, ze Guatemalan, nekazaritzan dabilen jendea goizeko 5 jaikitzen da, eta egiten ez dutena da egunkari bat hartu eta irakurria, ez? Zer egiten dute? Irratia piztu. Eta orduan, hemen egintzen ekintzetako bat zan, irratian publizitatea sartzea, gazteleraz eta bertako 4 hizkuntzatan. Hau da, hizkuntza gutxitutan ere, burutzen ditugu ekintzak. Hau da, gazteleraz. Ay, todo lo sabía mi tata. ¡Qué cabrón eran! Me enseñó a usar la bomba Matabi, la profesional, la que dura toda la vida, para matar la mala hierba y proteger mi cosecha. ¡Ay, qué falta me hace mi tata! Matabi, la única con 3 años de garantía, la número 1 en el mundo. Exíjala a su distribuidor. Hau da adibidez erderaz. Eta beste bat adibide bezala entzuteko. Ribomba Matabi, Katzinel y garantía. Utz, Rumari Nicovin, Jantapeat, Katzinel, Rumari o agroservicios. Garantía Rumari o Jantape o repuestos. Bomba Matabi, profesional. Hum Itzlug Bomba Chuich Riruachplek. Hebet Utz, Katzinel y garantía. Tabana exigir, Chirerik Ayinel. Hauek adibide batzuk, ez? Orduan, baliabideak eta bitartekoak komentatu ditugu aurkezpenan zehar. Hizkuntza enpresak erabiltzen ditugu, bai formakuntzarako, bai itzulpenak egiteko, katalogoenak, argibide horrienak eta bar. Bezeroen aldetik, egokitutako materiala egiteko askotan beraiek ahalbidetzen ditugute material hori eta guk hortarako dakau marketing help edo poltsa bat dirulaguntza emateko hortarako. Eta bestalde, aipatutako aldibereko itzulpenak tokian tokiko jendearekin. Hauek ez dira hizkuntzen profesionalak, baina laguntzen digute zeregin horretan. Oso labur, ze badakit denboraz kanpo gabiltzala, euskara lan hizkuntza Goizperren. Abia puntu bezala, 1988 urtean, erabaki bat hartu zen, zuzendaritzak proposatuta eta bazkidek onartuta, euskara planarekin lanean hastea. Eta hor, aholkulari bezala, emunekin hasi ginen lanean. Orduan, 1989tik 2005 bitartean lehenengo fasea garatu zen Goizperren, eta hemen
aurreratutako edo egindako pausoak pixka bat izan zian, dinamika aldetik erabilera tailerrak sortu ziren, 128 lagunek parte harturikan. Euskara eskolak sortu ziren, 57 lagunek parte hartu zutela. Eta, bestalde, irterak egiten ziren, Izperra aldizkaria sortu zen, hiztegi bat ere egintzen Goizperren, eta honen emaitzak izan zian, nolabait Goizperko euskararen eskuliburua edo garatu zala. Eskuliburu hortan jasotzen dira azken batean irizpideak eta erauak, nun azaltzen den Goizperren euskararen erabilerai dagokionez jarraitu beharrekoak. Ideia zentrala zer da? Euskara izatea lan hizkuntza nagusia Goizperren. Eta hemen daude nolabaiteko emaitzak lortutakoak, ez? Bai, ezagutzaren bilakaerari dagokionez, alfabetatu tasa igo zen, erdal hiztuna gutxitu, alfabetatu gabeak ere euskaraz gutxitu, eta erabileraren bilakaerari dagokionez, esparru desberdinetan edo arlo desberdinetan, irudiaren arloa, ahozkoa, idatzizkoa, informatikoa, eta evoluzioa, nik uste oso labur zifretan sartu gabe, nabarmena izan zela. Behin, fase hau bukatuta, 2005-etik 2012-garrenea, estandarizazioaren eta autonomiaren fasean sartu ginen. Estandarizazioa zen, erabat onartuta zeon, euskara plana edo euskara lan hizkuntza bezala erabiltzea, hori finkatzeko norabidean lana egintzan, politikak barneratu eta kasu aurreratua edo bihurtu ginela pixka bat konstatatzea. Eta autonomia aldetik, autonomian irabazi genuen, hasieran emunen eskutik oso irmoki helduta baldin bagindoa zen, gero eta gero guk junginan kudeatzen euskararen erabilera gure enpresan. Eta aurrera begira, 2013-tik 2017-ra, 3. fase batean sartuta gaude, eta hemen ideia nagusiak dira. Lehentasunezko lan hizkuntza izateak euskarak bere hortan darrai, Goizperren, eta hildo hortatik guaz. Eta ideia da hemen, nolabait esateko, bi prozesu paralelo jarraitu berrian, alde batetik guk egiten dugun lana, eta paraleloki euskara kudeatu edo lan gure eguneroko lanean paraleloki eraman beharrean, erabat txertatuta gelditzea. Eta osotasun batean, lan sisteman bertan txertatuta, eta guzti hori baita ere errebizio bat egitea eta monitorizatzea. Eta horretan gaudela, Euslanen, Eusko Jaurlaritzaren proiektu aintzindari honetan edo parte hartzea erabaki izango Goizperren. Alde batetik, kasu aurreratu bezala kalifikatuak izan gea, esan dezagun, hau da, euskararen erabilpena Goizperren lan harremanetarako bai barnekoak eta baita inguruko hornitzaile bezeroekin nahiko estadioa abantzatuan dago edo aurreratuan, eta Euslanen parte hartzearen helburuak zeintzu dira alde batetik euskara planaren bukaerara iristea, erabateko normalizazioa lortu, eta bestaldetik bikain kalitate ziurtagiria lortzea euskararen esparruan. Etorkizunari begira zer daukagu? Nik uste Goizperren esperientzia metatua izugarria dela, bai euskararen kudeaketan, baita atzerriko hizkuntzen kudeaketan, hor ikusten diran aspekto ezberdinetan. Azkenian, nik uste guztionek ahalbidetu dula Goizper nazioartekotzen eta baita ere lehiakorragoak izaten, inongo dudari gabe. Eta lehen Karenek komentatu du gaina, hizkuntzak ez bagenituzke hainbeste hizkuntza manejatuko eta ez balitza egingo esfortzu hori hizkuntzekiko, merkatu asko galduko genituzke, inongo dudi gabe. Eta aurrera begira orduan, eleaniztasunaren kudeaketa egiterakoan, orain arte de facto nahiko eratxukunean egin baldin bada ere, ideia da nolabait hizkuntza politika orokor bat definitzea Goizperren eta hori martxan jartzea. Euskara plana oso ondo definitua izan da, baina atzerriko hizkuntzen gaia oraindikan ez da oso sistematizatua izan. Eta pixkat erronka horiek dira. Eta azkenian, nahi gustatzen txapela buruan da ibili munduan leloa, nolabait esan nahi du,
zure nortasunakin joan zaitezkela lekudan eta txapelik ez eraman arren, eta nik usteet pixkat ideia dela hizkuntzak ahoan eta ibili munduan inongo dudik gabe. Eta hori da dana, eskerrik asko eta ondo bizi.